Egia esan, aurtengo martxoak 8 eduki duela zerbait berezia. Ze hori atzo elkartu ginen zestuan, Bargaztako taldekideaz gain gazte eta nerade batzuk etorri zian, eta egon ginen pixkat hori herria apaintzen edo plaza inguruak apaintzen, eta oso politia izan zen, hori zentzu horretan oso gustoa. Martxoak 8ko ekitaldia zarata gore badaola zeregina, eta ondo. Ni azpimarratuko nuke zenbat balkoi eta herria ze polilla daun apainduta, jendia bolkatu da martxoa 8 ospatzeko, emakumeen egoera aldarrikatzeko, eta posi gaude, oso posi gaude zean jendian erantzunarekin. Martxoak 8 oso politia izan den arren eta eguna mundiala jundan arren, nik azpimarra nahiko nuke martxoak 8an jartze deun indar dana urte osoan banau berko genukela baitare. Gonbidapena pasan nahi dioet, zestuko emakume danai, Bargazakin nahi baldin baue batzea egunen baten eta pixkat gure jardunan inguruan informatzea, eta jakin dezazuen ez gaudela geldik, hor gaudela baitare. Eta gonbidapena danontzako dela, eta guazen zestua morestatzea, eta indarkeri matxistei gabeko zestua baten bila, ezta?